Kaixo, Gabon eta ongi etorri esatea libre saiora asteazkenero egiten dugun moduan, gai desberdinak eta anitzak jorratuko ditugu gaur hemen gurean. Baina horretarako eta asteazkenero esaten dizudan bezala gure gonbidatuak ezinbestekoak dira, bestela bakarrik zertaz hitz egingo nuke. Beraz, gure gonbidatuei pausu emateko, lehenik eta behin Denis Itxaso, Alderdi Sozialistako kidea eta Donostiko zinegotzia. Gabon. Kaixo, Gabon. Eta mila eskerrik asko zuei. Zure ondoan, Denisen ondoan Luke Uribe-Etxeberria, Eusko Alderdi Jeltzaleko legebiltzarkidea. Gabon. Gabon guztioi, bai. Eta beste aldetik, Xabier Isasi, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea. Gabon zuri ere. Bai, Gabon zuei, eskerrik asko. Hemen gaude denak eta baditugu gai asko hartzeko, esan dizuet, bai iragan asteburutik hasita sorturen kongresuarekin hasita, baina astean zehar ere albiste asko izan ditugunak, besteak beste kargu hartza ere izan zuen Itxaso Atutxak BBB bezala, eta badira ere Kataluniatik datozkigun albisteak, badira hemen ere gertatzen direnak, gertatuko direnak, urrungo larun batean, hain zuzen ere udalbiltza eraberritzeko batzarra edo egin behar dute Donostian. Badira, kontuak, baina hasteko atzo jakin genuen albiste batekin, eta pixka bat, hautsak astindu dituena, hautsak arrotu dituena, edo bintzat komunikabide guztietan isla izan duena, eta besteak beste EITB-ko zuzendari karguaz hitz egiten ari gara izan ere, badakizue Mikel Agirre, izendatu zutela, proposatu zutela, eta legebiltzarrean bihar bertan kargu hori onartuko zen eta aurrera joango zen, eta atzoko notizia Mikel Agirrek uko egin diola, eta berak esan du pertsonalak direla motiboak, pertsonalak direla zergaitiak, kargu hori ezartzearen zergaitiak, baina horren inguruko galdera bat. Pertsonalak edo ez, noski, ez gera sartuko berak esandakoa. Berak esanda dago, baina zer iruditzen zaizu zuri Denis irakurketa bat honen inguruan? Bueno, egia da Eusko Jaurlaritzari azken bolada honetan ikusten ari gera ez zaiola batere erraza izaten ari gobernua eratzea eta ekipoak eratzea. Eta ez dut uste bakarrik Alderdi Jeltzalearekin zerikusia daukani, baizik eta momentu honetan segurazki instituzioetan sartzea eta politika egitea ez da gauza erresa. Azken boladan ikusten ari gera zer nolako, nik uste dut ospe txarra jartzen ari zaigun politikari hoi, eta bestetik krisialdi ekonomikoak derrigortu egiten ditu administrazioak egundoko mozketak egitera neurri batean, ez? Eta alde hortatik prioritateak non dauden ikusita baliteke arrazoi pertsonaletaz gain gaur komunikabide ia guztiak onartzen dutenaren arabera beste arrazoi batzuk ere izatea, izan ere azken 4 urteetan ente publiko horrek mozketak eduki izan ditu Eusko Jaurlaritzak ematen dizkion diruak moztu edo murriztu egin dituelako, eta espero dena da behintzat aurrekontuaren proiektuan eta agertzen denaren arabera beste mozketa berriak edo 120ko mozketak eta iragartzen dira, talde hortatik baliteke joku politikoan sartzea horrelako baldintzekin Mikel Agirrek, nahiz eta Alderdi Jeltzaleak proposatu zuen eta printzipioz behintzat Partidu Sozialistarekin akordio batetara iritsi izan izen horren inguruan, igual ez duela beharraina babes politikoa ikusi edo ez duela bere burua ikusi indartsu egin beharko diren mozketak eta nunbait hartu behar diren erabakiak hartzeko, ez? Argi dagoena da Euskal Telebistak industria kulturalarekin egundoko zerikusia duela, lanpostuak daudela, baita gure kulturarekin, euskera hizkuntzarekin baita ere, eta aktibo bat dela eta inbertsio bat dela, ez? Alde hortatik, nik uste dut eredu bat ere paktatu beharko litzatekela, ez bakarrik izenak, baizik eta ente publikoaren eredu bat, eta ezinbestekoa da eredu hori aurrera eraman beharko duen pertsona indartsu sentitzea bere burua, ez? Alde hortatik ikusi beharko da Alderdi Jeltzaleak orain jaso duen berri txarro hori nola kudeatzen duen eta zen beste izen edo proposatzen dituen. Berak egiten duen hausnarketa hortan oraintxe Denisek esan diguna, egia da, nik uste dut, albiste txarra, zuen edo Euskal Alderdi Jeltzalearen proposamena izan zelako, beraz eta 2 egunetara, ez da legebiltzarrera iristeko 2 egunetara, baina hori kontuta hartuz berak esandakoa motibo pertsonalengatik izan dela, Denisek esan du ere, murrizketak izan daitezkela, hor babes nahikorik ez izatea, hori, zergaiti politiko bat izan dezake ere, ze zuek aurkeztua da, Alderdi Sozialistak babestua, hor alako liskarrik egon izan daiteke Alderdi Jeltzale eta Alderdi Sozialistaren artean Mikel Agirreren babesa ez izateko?
Ez dut uste. Nik uste dut, berri hau ez ustean harrapatu gaitu, hori garbi dago, zeren eta zuk ondo esan duzun bezala, iragarrita zegoen, aurreikusita zegoen, ja bihar izendapena gauzatzea Eusko Legebiltzarrean. Eta, bai, ez ustean harrapatu gaitu. Nik uste informazio, egiazko informazio behar bada gutxi daudela. Nik uste Mikel Agirre berak atzo kaleratutako komunikatuan esan zuen arrazoi pertsonalen gaitik uko egiten ziola izendapen honi, eta gero hortikan aurrea normala denez espekulazioak daude. Bai, izan daitezke bera uste baino murrizketa, aurrekontu murrizketa edo diru murrizketa handiagoarekin aurkitu dela, topatu egin dela, hori izan daiteke arrazoi bat, edota gaur goizean itxaso atutxa, Bizkaiburu Batzarreko presidenta berriak esan du, horiek ez direla arrazoiak izan, baizik eta arrazoi personalak, soilik. Horrela da, ez? Eta, nik uste dute erabaki hori, erabate, naiz eta ez ustean harrapatu, erabate errespetatu egin behar dela. Eta atzo baita ere, Jaurlaritzaren bozeramaileak, Josu Erkorekak zuzen ere, esan zuen bezala, ahalik eta azkarrenean, beste pertsona baten izena proposatuko du Jaurlaritzak, kontutan izan da pertsonarekin batera hor proiektu bat badagoela eta jorratuta zegoela. Gaur izen batera atera da, egia da gestore bezala, izenen bat atera da, gaur inkluso komunikabide baten, baina komunikabide baten egia da, esan da Jaime Otamendiri ere eskaini diotela zuzendaritza nagusi hori. Dirudinez Jaime Otamendi Mikel Agirreren taldean ardura garrantzitsu bat izan behar zuen. Hortikan aurrea normala da, ez? Pixkat espekulazioen artean izen hori manejatzea zein beste batzu. Ikusiko dugu, nik pertsonalki ez dauket informazio zehatzik eta datozen egunetan edo datozen asteetan Jaurlaritzak zer nolako proposamena egiten duen, jorratu den proiektu hori aurrera ateratzeko. Eta bestalde, Xabier, EH Bildutik albistea jakin berritan, besteak beste Laura Mintegik egin zituen deklarazio batzuk, aipamen batzuk, non esaten zuen, beraiek prest daudela Mikel Agirreren izendatzea bertan bera geratu denetik, berriz ere prest dela EH Bildu, hasteko, pixka bat finkatzen oinarri batzuk zein izan beharko litzateken EITB-ko zuzendari nagusia eta haren perfila eta haren nondik norakoak. Alegia, bagian Alderdi Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalearen akordio hortan, EH Bildu ere sartzeko aukera edo horrelakoren bat bota zuen Laura Mintegik. Aukera balego. Nik ez dut uste Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik eta Sozialisten aldetik hitzarmena eta Erkorekaren adierazpenari entzunik badirudi eutsi egiten diotela oinarrizko akordiori eta beste pertsona bat. Problema da, eta Lukek esan duen moduan, ez da ezustean gertatu izan dagoa. Prebizio, falta da, pertsona batekin zilegi da, eta Mikel Agirreren kasuan arrazoi pertsonalak tarteko izan, ni seguru nago, alako zerbait izan daitekela, baina harrigarria da, bi egun besterik falta zirenean izendapena, legebiltzarretik pasatzeko olako gauzari gertatzea. Prebizio falta, nik uste hori ezin daiteke gertatu. Eta bai, Denisek esan duen moduan, eztabaidatu beharko litzateken eredua. Ez dut uste eztabaidatu denik. Askorik ez, baina jarraipena ematen du. Egoera honetan, halako ez usteak eta, egunak izan daitezen hau konpontzeko eta asteak. Zer ditzen zaite, EITB oso serioa da, proiektu serioa da, herri honetarako eta zaindu beharko lirateke. Eta hurrengo baten ez dadila berriz ere gertatu alakorik, hau da, ziurtatu pertsonarekin hautagai bat planteatu egiten baldin bada, ziurtasuna eman pertsona horri ez gertatzeko kasu honetan gertatu dena. Bai, baina, ñabardura bat, nik uste EH Bildutikan bai etorri zaigula kritika hori, ez?
esan ez, zomentzegoela, inungo proiekturik, hautagaitza honen atzian, hori ez da horrela. Nik uste burutu direla zenbait bilera, zeuen ordezkariekin, Laura Mintegi anderearekin, zehazki, besteak beste, eta horre aurkeztu zaie, proiektua zein dan, oinarriak zeintzuk diran, bakarrik paraleloki junda. Alde batetik proiektua, eta gero edozein antolakuntza batetan pasatzen den bezala, proiektuari gero aurpegi bat jarri behar zaio, aurpegi egokiena, gizakiok oso desberdinak gara, ez gara robotak, ez gara edozein gauzetarako serbitzen, baizik eta gero pertsonak, beraien izakera, doaiak eta bar, bat etorri behar dira proiektuarekin eta proiektu jakin bat, gauzatzerako. Eta hori paraleloki junda, beraz proiektua badago, baina aldi berean normala denez, baita ere izen bat zijoan. Bai, egia da, ez ustean, eta orain tokatzen dana da, datozen egunetan eta asteetan, Jaurlaritzak beste pertsona bat aurkitzen duen, proposatzen duen, eta hortikan aurrea alik eta babes gaien... Horrela egia da gainera EPEA, demagun EPE laburrera edo izan beharko litzatekela, ze orain arteko izan da nahiko beharrezkoa da postua. Niko goratu nahi dut, esate baterako, 1999 eta 1989an, hauteskunde gutxi gora bera taimina antzekoa. Esan nahi dut, 1998ko urrian hauteskundek, Ibarretxe lehendakariak kargu hartu abenduaren bukaeran, eta Andoni Ortuzar, EITB-ko zuzendari nagusi bezala, izendatua ekainean izan zen. Beraz, 6 hilabete pasatu ziren. Geure asmoa ez da hori, baina, esan nahi dut zentzu horretan baita ere, legeak ez duela ezartzen inungo mugarik. Baina bai, asmoa eta intentzioa da, alik eta azkarrenean, ze Xabierrek dion bezala, guk baita ere konsideratzen dugu EITB Euskal Autogobernuaren zutabe nagusinetariko. Bai, hori horrela izan da, nik ikusten dudan arazoa da, besteak beste, Mikel Agirreren azken orduko erabaki horrek lekutan uzten duela pixka bat baita instituzioa ere, eta bere atzetik etorri behar duen proposamena edo jakin beharko duela egia behintzat baldin bada, edo egitzat eman behar baldin badegu gaur komunikabide desberdin askok esaten dutena, arrazoi pertsonalez gain, beste aurrekontuaren inguruko eta mozketen inguruko arrazoiak baldin badaude behintzat, atzetik etorriko dan proposamen horri egundoko zama jartzen zaiola, ez? Eta egundoko sorbalda zabalak eduki beharko ditula etorriko direnak kudeatzeko. Besteak beste, ehundaka pertsona eta teknikari eta profesionalek egiten dutelako lan instituzio horretan, ente horretan, eta egia da aurre egin beharko zaiola oso garai gogorrei, ezta? Eta, oain arte mailaren gainean plazaratuta zegoen pertsona horrek, ez baldin badu beharraina indarra sentitu hori aurrera eramateko, segurazki zalantzak egon daitezke etorkizunera nork hartuko duen ardura hori eta beharraina babesa edukiko duen. Baina da, aldez aurretik pixkat horrelako atzera botatze horrek, arrazoi pertsonalengatik esandako atzera botatze horrek, hori da, ez da, gian pixua jarri dezake, karga jarri dezake, eta ez bakarrekan datorren zat, baizik eta kamaratzen daudeen entzat, hau da, gizartearen zat, esatea, hain bapatian zeatik ez hori, eta zen lio egon daiteke hor, eta, baina, hori... Bai, tira, ikusiko dugu nola kudeatzen den. Ikusiko da, zein jartzen dan, hor esan dugu izenak badabiltza bolo-bolo, baina, zer esanik ez, badakizue zuek hirurak ere hauteskunde garaitan zenbat izen egontzian bolo-bolo alderdi guztietan, beraz, izenak jartzea herri honetan gustukoa dugu, beraz, ikusiko dugu urrongo asteetan, egunetan, edo nadalakoa, EITB-en zegertatzen dan. Jarraituko dugu, hau atzoko albistea izan zelako, baina jarraituko dugu eta hasiko gara, iragan astean, asteburuan izandako Iruñako kongresuarekin, sorturen kongresua egintzan Iruñan, gainera behin komunikabide behatek baino gehiago esantzunea arazorik egongo zen elurtea zela eta iristeko, eta Xabierrekin hasiko naiz horren inguruan. Ez dakit bertan izan zinean, baina, lehenengo kongresua, alderdiaren osaketarako lehenengo kongresua,
Hausnarketa txiki bat edo han ikusitakoak eta entzundakoak? Ikusitakoa, jende asko, ilusioa, itxi egiten da ziklo bat, ilegalizazioaren zikloa, eta jendearen aldetik oinarri berriak jartzen dira, jende gaztea, eta beste urrat txiki bat, beste mugarri bat, herri honen normalizazioaren bide luze horretan, ezta? Ni bertan egon nintzen, bai, eta iruditzen zait gauza asko aldatzen ari direla, ez bakarrik ezker abertzalearen eremuan, hau da, alderdi moduan planteatu egiten da eta esperientzia berriak atarako dira, nik uste kongresu hortatik. Hor gai asko joratu. Hotza kanpoan bazegoen, baina barruan ikusten nahiko epelean bildu ginen. Hor gainera, pixkat irudiak ikusita, hor egontzan bai Kolombiako jendea, ez banaiz oker, Palestinako jendea, bazan nazioarteko presentzia bat ere, hor Asier Arraiz presidenteak hitz egin zuen, Fernando Barrenak ere hitz egin zuen, Arnaldo Otegiren eskutitz bat ere egontzen. Carmela Aierbek irakurri zuen Arnaldok idatzitako eskutitza, Arnaldoaren ohikoen ildotik nik uste animoak emanez, eta bai, nazioarte mailako ordezkaritza oso zabala, ni harritu egin ninoen, herri askotako ordezkariak etorri izan ziren, Hego Ameriketako hainbat herrietako, gero Kurdistanen aldetik hitz egin zuen, hango egoera latza, Palestinan OLP-en aldetik, herri arabetik etorri izan ziren, eta Asiatik beste herri batzuk ere, gero jakina Irlandako Sinn Féineko ordezkaria, Kupeko David Fernandez. Nazioarteari garrantzia eman zitzaiola alegia pixkat kongresu hortan eta sorreran. Baina nik uste nazioarte maila garrantzia ematen diola, askotan guk ikusten dugu gure zilborretik, baina kanpotik jakimin handia badago, ez bakarrik ezker abertzaleen mugimenduetatik zer gertatzen ari den Euskal Herrian, Katalunian gertatzen den moduan, hauteskundetan, ni berrian naizen aldetik, hauteskundetan harritu egin ninduen elementu horietako bat, kanpoko kazetariek ze jakimina zeukaten hemengo egoerarekiko, ezta, badago jakimina kanpoan. Eta nik uste sortuen kongreson izandako ordezkaritzak islatu egin duela hori batetik elkartasuna, hau da, etorritako jakina ezagutzen dute, hemen zer gertatzen eta elkartasun mezua zabaltzen dute, bereziki preso, aipatu izan ziren, Arnaldo Otegiren kasuan, Rafa Diez, Maite Miren Zabaleta. Zer azpimarratuko zenuke ikusi zenunetekan eta jarraien berei galdetu ardiet, zer azpimarratuko zenuke kongresu hortan entzun edo ikusitakoen artean? Aldaketa datozela eta aldaketa sakona datozela eta mugimendu oso antolatua eta sendoa dela. Titulartxo bat egin duzu, berdina galdetuko dizuet, ezakit, ikusi zenuten, informazioa jaso zenuten, Luke, zurekin harritu zintuen zeozer, agian espero ez zenuna entzun zenun edo ikusi zenun, hausnarketa txiki bat? Ez, guk ordezkatuak izan ginen, sorrerako kongresu honetan. Ni batez ere Xabierrek esaten duaren hildotik azpimarratuko nuke, bai, nik uste etapa bati itxiera ematen diola. Ilegalizazio etapa bati. Araudi jakin baten ondorioz, guk araudi horrekin ez gara inoiz ados egon, baina itxiera ematen zaio. Zentzu horretan nik uste azpimarratzekoa da, sortuk etapa honi baita ere itxiera ematen dio gaur egungo eta legedi hori beteaz. Hori nik uste lehendabiziko puntu bezala besteak beste, eta batez ere alderdi politikoen legea. Beraz, ezker abertzalea legedi horretara erabat egokitu eginda. Baita ere beste datu bat, gaur egun ezker abertzaleak iraganean izan zuen baita ere, baina gaur egun ardura instituzionalak badituela. Ez bakarrik udaletan, baizik eta aldaketa izan daiteke, Gipuzkoako Foru Aldundian. Eta baita ere Eusko Legebiltzarrean,
nabarmendu dugu, ez da, Xabier, ez lehen bezala, oraingo honetan ezker abertzalea egonkortasun ikuspegi bat ematen ari zaiola, ematen diola Eusko Legebiltzarrean garatzen dugun lanari. Eta ez lehen bezala tarteka etortzen zirela, gai batzutan sartu beste gai batzutan etzien eztabaidatan sartzen. Eta gero, ni baita ere azpimarratu, estrategia aldatu egin dela, argi eta garbi, baina antolakuntza aldetik, ez dakit, alderdi politiko normal batetan bihurtzen dela. Alderdi politiko, ez dakit, iraultza teoria batzuk badaude, demokrazia liberaletan alako alderdi politikoei, esate zaie, ez dakit, aburgesatuak daudela, ez dakit ezker abertzalea aburgesatu egindan, baina garbi dago, hor badagoela presidente bat, badagoela idazkari nagusi bat, momentu honetan, kartzelan dauna, badagoela batzar bat, badaudela lantalde batzuk, eta, behar bada, ikusiko dugu, zergaitik ez, normala denez, sistema demokratiko batean alderdi politikoek oso importanteak dira, eta alderdi politikoek demokrazia edo demokratak, edo antolakuntza demokratikoa izan behar dute. Ikusi dezakegu, agian datozen urteetan, idazkaritza nagusirako leia bat, igual Arnaldo Otegi eta Rufi Etxeberriaren artean, beste alderdi politiko batzutan pasatzen den bezala. Ze gogoratu nahi dut, esate baterako 87an, eta gero behar bada gehiago hitz egingo dugu, 87an zestoan Hasi alderdiak, herri batasunen barruan, zegoen alderdi batek bere batzarra egin zuela. Eta, zenbait gertakizun batzuen ondorioz, eta gero, hobeki esan da. Eta horra azaldu ziela bi kaputxadun, eta erabat desegin nintzuten batzar hori. Esan edet, etapa hori ziurrenez pasatu da, eta, nik uste ezker abertzalea baita ere, alderdi politiko normal batetan bihurtzen dela, eta nik uste hori baita ere pozgarria dela. Erdi titularra. Eske gero hitz egingo dugu, baina iraultza konzeptua... Bertan izan zinen, Luke? Iraultza konzeptua asko erabili izan, eta iraultza estrategi edo konzepziotikan, demokrazia liberaletan dauden alderdi politikoek horrela konsideratuak izaten dira. Baina, besterik gabe, Xabier. Xabierrek bertan izan zinen galdetzen. Bertan izan ote zinen, jakiteko bi kaputxadun ziren, 3, 7... Esan edo, 87an. Bertan izan zinen 87an. Hori jakina da. Eta badakigu gaina kaputxadun horiek nortzu ziren. Eta bat atentatu baten ondorioz hilda dago. Utzeko dugu orain 87an ez gara sartuko, gainera galdetu nahi diot. Baina egia da, memoria historikoa egiten zoazenean ateratzen direla gauzak. Baina zuri galdetu nahi dizut, Denis, pixkat hitz egin duguna, biei galdetu didana, sorturen kongresua ikusi zenuen, haren berri informazioa, zer iruditu zitzaizun, orain Lukek esan duen bidetik, ez dut berrio aburgesatua esango, baina bai bide hortatik beste alderdi baten sorrera, kongresu batean, egia da, pausua dela, ere egun historikoa desberdina alderdi baten sorreraren kongresua zelako. Bai, nik iraganekoa albo batera utzita da, ze askoz ere gehiago inporta zait gaur egungoa, eta gaur egun ezker abertzaleak egin duen apustua, nik uste zorioneko kontu badala herri honentzat. Nik uste dut, hiru hausnarketa bereiztuko nituzke. Batetik, argi dagoena da, ilegalizazioak egon diren arren, hor espazio politiko eta tradizio ideologiko bat ezkertiarra eta independentista hor dagoela. Eta gainera, azken boladontan, nahiko babes sozial importantearekin bueltatu dela alderdi politikoen jokura, ezta? Baina nik uste hori importantea dela gogoratzea, da ezker sortu datorrela ordezkatzera tradizio ideologiko eta espazio politiko nabarmen bat Euskal Herrian bere papera jokatzen duena, ez? Talde hortatik hori politikan erabateko normaltasunez horri ekitea iruditzen zait zorioneko kontu badala. Bigarrena, nik uste dut, gainera, sortu neurri handi batean baita ere datorrela aberastera
eztabaida sozioekonomikoa. Nik uste dut gure mahai gainean askotan izan dugula bakarrik monografikoki iaia Euskal Gatazka, eta horrek badu bere garrantzia, baino batipat alderdi abertzaleek mahai gaineratzen duten kontua da, eta segurazki gure eztabaida politikoetan batzuk jartzen dute ñabardura gehiago egiten dituzte asunto batzuetan besteetan baino alderdi sozialistaren ikuspegitik begiratuta, nik uste dut berri ona dela ezkerreko hildo politikoak eta jorratu alizateako aliantzak eta keinuak eta bide lagunak egotea, ezta? Talde hortatik, nik uste dut ikusi besterik ez dago, azken bolada honetan nola aberastu den baita ere eztabaida sozioekonomikoa, ez dugu gogoratu behar zer nolako gogorra pasatzen ari geran, zer nolako situazio internazionala, baina baita Espainia mailan eta Euskal Herri mailan ere krisiak nola jipoitu duen klase ertainak eta batipat ere txiroenak diren kapa sozialak eta nola sufritzen ari diren, eta alde hortatik nik uste dut importantea dela ezkerreko erantzun bat ere izatea, dauzkagun arazoai. Eta hirugarrenik baita ere nabarmenduko nuke, nik uste dut ezker abertzaleak bide bat egin duela, bide etiko bat egin duela, horrela onartu dute ezker abertzaleko hainbat arduradunek. Nik uste dut bide hori oso interesgarria dela, egia da iraganean mahai gainean, Euskadin izan diren zenbait giza eskubideen urraketen inguruan zeukaten egoera hartatik gaur egun daukaten jarrerara nik uste dut aldaketa bat egon dela, baina bide hori burutu egin behar dela, ez dagoela erabat bukatuta, neurri batean etak existitzen den bitartean behintzat eta erakundea existitzen den bitartean suposatzen duen zama eta lastrea kendu arte nik uste dut burutuko ez dan bide bat izango dela. Baina nik uste dut bidea dela garrantzitsuena, momentuz garrantzitsuena da momentu honetan Euskal gizartea erabateko askatasunean eta libertatean bizi dela. Nik uste dut neurri batean etaren ahulezia badituela arrazoi desberdin, noski alderdi politiko demokratikok eta gizarteak ere egin duen indarra, baina baita ezker abertzaleak berak egin duen hausnarketa bere barruan lagundu duela. Ezker abertzaleak egin ez balu izan bere hausnarketa hori segurazki eta oraindik ere beste jokabide bat edukiko lukela eta beste segurtasun bat edukiko lukela, eta momentu honetan hori horrela ez bada eta estrategia demokratikoak bakarrik aukeratu izan badira guda politikoan izan da besteak beste ezker abertzaleak egin duelako hausnarketa etiko hori, bide hori, eta nik hori esango nuke zorioneko kontua dela ere. Naiz eta oraindik ere, egon daitezken, baina hortan ja ez nuke bakarrik fokoa ezker abertzalean jarriko, baizik eta orokorrean euskal gizartean, oraindik ere iraganeko kontuak ere gaurkotasunera askotan etortzen zaizkigun. Besteak beste baita epaileen kontuak eta askotan iraganeko kontuak dira eta berriro agertzen dira orain, naiz eta egundoko anakronismoarekin ulertzen hori argi dago alare, iragana beti izango dugula orainean ere etorriko zaigula baita etorkizunean ere. Amaitzeko bai, Luke? Ez ni hiru gauza, pixkat azpimarratu. Motzean balin bada, motzean egingo dut. Nik uste garbi dago, Denisek dion bezala, hor ezker abertzalearen barruan aldaketa bat egon dela. Aldaketa uste dut estrategikoa eta baita ere ideologikoa. Orain arte, estrategi politiko-militar baten menpean zeuden, estrategiaz ari naiz, ez dut esaten organikoki, antolakuntzaldetik, esan nahi dut estrategikoki eta politikoki, estrategi politiko-militar baten menpean egondala, ezker abertzalea, eta hor aldaketa etorri da. Zorionez. Orain, aldaketa hori, eta guk Eusko Alderdi Jeltzaletik bai sorturi eskatzen diogu, eman diezaion, ez buri baizik eta gizarte honi, azalpen bat zergaitik eman dan aldaketa hori. Zergaitik eman da. Arrazoiak zeintzuk izan dira, zeintzuk dira, aldaketa taktikoak, estrategikoak, edo benetan aldaketa eta ikuspegi etikoa dutelako. Hori lehendabiziko puntua. Bigarrena, Asier Arraizek sorturen presidente berriak, eta gutxi gora bera komunikabidetan bai islatu zuten kongresuaren ondorioz PNV gora, PNV bera. Nei gustatuko litzaidake sorturen
arerio politiko nagusiena PNV ez izatea. Edo beste erabatea esan da, sortuk ez dezala PNV bere arerio politiko nagusian bihurtu. Ze, nik uste bakoitzek tradizio bat ordezkatzen dugu, nik uste oso ezaguna, baina baita ere elkarlanerako guneak egon behar dira, nik uste dut nahi eta nahi ez. Borondatea balin badago, beste estrategi batzuk alde batera uzten balin badira. Eta gero, binomio bat, esan nahi dut, asko erabili izan, eta baita ere adierazpen politikoan, eta estatutuetan edo hildo estrategikoetan, asko erabiltzen da binomio, sortuk erabiltzen du binomio iraultza, borroka, borroka, iraultza, borroka. Nik bakarrik pixkatu kontraste gisa beste alderdi politiko batzuk erabiltzen dugula aldaketa, eraldaketa, eta gero arloak, arlo ekonomikoa, arlo instituzionala, eta hor badaude ardura batzuk, ez da, sortuk borroka hitzarekin zehatzen du. Eta ez dakit, iraultza baditu gauzak erantzuteko Xabierrek bai, oso motzean, iraultza asko erabili izan, eta ez dakit sozioekonomikoki sortuk zer planteatzen ari da. Ez dakit Bolivia, Ecuador edo Venezuela bezalako sistema edo antzeko bat, baina nik uste dut geopolitikoki eta geoekonomikoki Euskadi beste maila batetan, beste kontekstu batetan dagoela, eta hori ez dela gure eredua. Xabier, badituzu besteak beste botatako gauzak, baina 3 galdera horiek ez dizkitzut eskatuko 3 erantzuteko, baina pixka bat harri begira agian bat azpimarratuko nizuke besteak beste, bai estrategia galdetu du, bai iraultza, borroka, aldaketa, eraldaketa, agian terminologia kontua, baina berak eskatu duena da gustatuko litzaiokeela Eusko Alderdi Jeltzalea eta sortu ez izatea arerio hori, ez da? Nik uste hori ez dakit bi aldetatik eskatu da behar bada Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik planteatu beharko litzateken zein den referentzia, da imaginario horretan arerio nagusia, ni kasu honetan Euskal Herria Bilduren partetik hitz egin dezakete, gehien ezagutzen dudan hori baita, lehen aipatu izan dugun akordioetatik hobetsi egin du Eusko Alderdi Jeltzaleak sozialistekin akordio egitea eta gu baztertu. Horrela. Ez horrela izan da, esan nahi dut aukerarik ez dugula izan, besterik gabe akordio horretan parte hartzeko, nik dakidala ez dugu aukerarik izan. Besterik gabe, borroka iraultza, Europan, Italian. Asteburu honetan, bete grillo, bostizar, eta leporatu egiten diote antisistema. Gaur bertan, Estepan Gesell hilda, eta kuestionatuta dago, ustelduta dago estatu hau, nik ez dakit aldaketa, baina borroka iraultza, bai, ezke, borrokatu egin behar da ustelkeria, borrokatu, ez eraldatu, borrokatu, hori da hitza, eta iraultza, irauli egin behar da sistema. Baina hori esaten zuen Frantziako aurreko Sarkozik jaunak krisia piztu izan zenean, esaten zuen eraldatu egin behar dela sistema eta irauli egin behar zela sistema. Nire ikuspegia da, bai, irauli egin behar da sistema errotik. Eta ikuspegi horretatik, alderdi tradizionalen ikuspegitik begiratu behar da, kanpora begira, ze jarduera politika planteatu egiten den, eta ditugun problemei nola egiten diogun aurre, eta barrura begira. Sistema politikoa, krisi sistemikoa baldin bada, sistema osatu egiten duten osagaiak eta horietako alderdi politikoa dira elementu funtsezkoenetako bat, begiratu behar da, zer gertatu den sozialdemokrazia Europan, zer gertatu zen Italian, azken hauteskundeetan, zer gertatzen ari den Europa Batasun santu horretan, iparraldetik hegoaldera krisian dagoen, demokrazia krisian zegoen, alderdi jeltzalea egokitu egin behar du, hau da, utzi zuen aspaldian. Oraindik konfesionala da alderdi jeltzalea? 1977tik ja ez. Aldaketa... Osea, ja esan nahi dut, 30-40 urte. Zergatik ez dakit ondo esplikatuta ote dagoen? Bai, oso errez, zu joan zaitez Iruñako, Iruñan egin genuen batzarrara, eta han dago esplikatuta, loiti bera. Denis. Bai, ez, dena dela,
badago ere beste hausnarketa bat egiteko ezker abertzalearen inguruan eta sorturen eratzearen inguruan. Eta da, sistemari buruz, sistema eraldatu behar dela, nik uste gero eta jende gehiago kulertzen duela gure sistemak, ez dakit agortuta dagoen, baina behintzat erakutsi duela benetazko aldaketak behar dituela. Eta ezkerrak ezin duela beste lekura begira egon, behar duela indarra gauzak aldatzeko, aldaketa posizioak izan direlako beti ere ezkerraren ezaugarri nagusietako bat, ez? Baina hori esan da, eta pixkat Lukek leheno esaten zuenaren hildotik, ez? Ezker Abertzaleak momentu honetan beste erronka batzuk ere baditu, besteak beste instituzionalak eta kudeatu egin behar du, ez? Beti ere kudeatzeak desgastea ekarri baldin badu, momentu honetan, krisialdi egoera honetan, abrasiboa da kudeatzea, abrasiboa. Izan ere, baliabide gutxiago daude eta beharrak izugarrizkoak dira, ez? Eta priorizatze lan indigesto hori egin behar izateak, nik uste dut Ezker Abertzaleari beste edozein partidurentzat bezalaxe kontraesanak ere ekarriko dizkiola, izan ere ekartzen hasi da, ez ekartzen. Eta nik uste dut horri ere nola aurre egiten zaion eta sistemaren eraldaketa sistemaren barrutik eta sistema gobernatuz, kasurik nabarmenena Gipuzkoako Foru Aldundia, baina baita udaletxe handiak eta Donostiako udala, eta karo, hor kontraesanak ere agertzen dira, ez? Eta kontraesan horiek nik uste alderdi politiko guztiok ikasi dugula nolabait ere elkarbizitzen kontraesan horiekin, eta beti ere bere soziedaderen bizioa edo ikuspuntua iraultzailea izan duen partidu batek eta kaleetan borroka egitea izan duenean mizpide, instituzioan egoteak nik uste dut baduela halako kolokan jartzen duela batzutan zein dan papera, zein dan jokatu behar duen, politikan jokatu behar den papera. Eta batzutan oso hitz potoloak eta agian hutsak daudenak, baino ardura instituzional, ardura eukitzeak zer esan nahi duen, eta batzutan ikusten dugu, nola naiz eta gauza batzuk esan, eta naiz eta manifestazioetara joaten jarraitu, gero erabakiak hartu behar dira. Eta erabakiak hartzen direnean, despiduak daude, murrizketak daude, eta horrekin nik uste dut ere, hausnarketa bazela bakarrik esaten dute, azken batean, ez dakit burgesiaren kontua, dan, baino bai behintzat politika klasikoak eta partidu tradizionalen artean batipat gaur egungo egoera ikusita, Ezker Abertzaleak bere burua segituan ikusiko duera baita ere murgilduta. Beste erremediorik ez zaiolako geldituko, erabakiak hartu beharko dituelako. Hori izango dalako bidea. Azken batean errealismo, realpolitikaren kontua, ez? Errealismoa askotan hartu egin beharko duzuela zenbait erabaki hartzeko, ez? Xabier, amaitzeko honekin? Bai, ez begi biztakoa da, ez da kontraesanak badirela eta gu prest gaudela kontraesan horiei eusteko, baina oinarri batzuk argi baditugula, tokatuko zaigu, eta gauzak ondo bidean gainera areagotu, guk kontraesan horiek kudeatzeko prest gaude eta borondatea eta aldaketa estrategikoa behingoagatik gestiotarako prestutasuna erakutsi nahi dugu, baina, eta hortan arraitzek izan zuen moduan, planteamendu politiko sendo baten gainean oinarrituta, eta iruditzen zait hor dagoela, guk ez dugu uste gaur egungo administrazioetan, krisiak erakusten du da, Gipuzkoako Foru Aldundian bagabiltza ibili eta zenbait planteamentua ezoikoak direla, eta aldugun moduan eutsi egiten diogu horri. Badakigu kontraesanak ari direla eta erabakiak, baina gizarteari erakutsi nahi dugu, guk ez diogula beldurrik erabakiak hartzeko, eta ez diogu beldurrik gestionatzeko, baina beste modu batean ari garela ere, erakusten dute askotan bakarrik geratzen garenean. Ikasi behar dugu, eta honena izango litzateken zenbait elementutan, batez ere krisiari begira, sakoneko akordiak lortzea, askotan termino politikoetan esaten marra gorriak, ez da? Behingoagatik denon artean defini ditzagun, eta nola egiten dugun hoiek defendatzeko. Eta talka egiten dugu batzutan, guk Euskal Herriaren kontzeptuaren gainean, eta ez dut marra gorriak dago, eta burujabetasunaren bidetik defenda ditzakegu marra gorria hoiek, eta lubaki batean
tinkotu egin behar dugu, eta beste zenbait kasutan, izaten da, ezkerreko politika aplikatuaz, zerga politikaren adibidea izan liteken, nun marra gorriak hor jarri behar diren. Baina, hoxe, baietzugu beharko genuke. Nik dudarik ez daukat hemen nazio mailako akordio bat beharko genukela krisitik atatzeko. Nik bat ere dudarik ez daukat, aldaketa sakonak egon behar direla, lurralde krisia tartean dagoelako. Hor utziko dugu, bada zertan gehiago eztabaidatu, baina orain iragarki tartetxo txiki bat egingo dugu, eta gero gai desente gehiago daude, beraz hontan zentratu gabe, badira beste gai batzuk, gero hartuko ditugunak oraintxe arte. Kaixo, nire etorkizunaren zuzendari nagusia nauzu. Ze iruditzen zaizu nire plana? 16. aurre ikuspen plan bermatua. Aukerako plana. Behien txulun bailaraz bailara, baserrien arnaza lurraren taupada, gure honena heldu da saltokietara, Euskal Herria esnea bertatik bertara. Hemen gara berriz ere, eta saioaren hasieran kargu batez hitz egiten egon gara, izendatze batez hitz egiten egon gara, hain zuzen ere EITB-ko zuzendari nagusiaren postu horretan zein izango dezan, baina bada ere azken astean kargu berria hartu duenak, hain zuzen ere Eusko Alderdi Jeltzalean Bizkaia buru batzarreko burua izendatu dute, bera Itxaso Atutxa da, militantea Eusko Alderdi Jeltzalean ibilitakoa, bizi guzian zehar, agian ez ardurekin, ez da leno lukekin hitz egiten nuen bezala agian ez ardurekin, baina bueno, historikoki bai ingurua, bai egindako lanak. Bizkaia buru batzar berria daukazue, bere inguruan, Itxasoren inguruan, eta Bizkaia buru batzarreko burua izatea, ez da lan txikia ere, lan eskaxa. Ez, baina, bueno, nik uste dute lehen zenion eta bai egia da, nik uste, bueno, Zeberioko alkate ordea izan da, baina ez du halako proiekzio publiko handia izan, horrek ez du esan nahi, bueno, alderdiara ez duela ezagutzen, eta, bueno, alderdikide peto-petoa ez denik, alderantziz, bada. Nik batez ere azpimarratuko nuke... Lehenengo emakumea gainera. Bai, horixe da. Ze nik uste dut aurrera pauso oso ona dela, oso politia dela, eta beste aurrera pauso batzuk eman behar ditugula bide horretan. Guk esate baterako Jaurlaritzan Eusko Alderdi Jeltzalea egonda izan dugu lehendakari ordek, Idoia zen Arruzabitia hain zuzen ere, baita ere alderdiaren antolakuntzan edo estrukturan, egituran, Euskadi buru batzarrean idazkariak emakumeak egon dira, gizonezkoak baita ere, baina egia da Bizkai buru batzarreko presidente gisa edota beste lurraldetako iparraldekoak kenduta, Txaro Goikolea, oker ez balima naiz, lehendabiziko emakumea da, halako ardura bat bere gaina hartzen duena. Nik uste pozgarria dela, eta nik uste berdintasunaren militanteak izan behar garela, goiti bera, gizarte bat, Ibarretxe lehendakariak zion bezala, bi alde horiek behar ditu, aurrera jotzeko, eta normaltasunez eta pozez hartu behar da, eta bide hortatik jarraitu. Bai, Denis, nola ez dakit ezagutzen duzun, bide politikotik eta gehiago ia da komunikabide arloan eta ibili da bera ere jardunean. Bai. Baina nola ikusten duzu orain bebekoa bat emakume izatean, noski, beti ere pozgarria da olako berdintasun bat mantentzea eta lehenengo aldiz postu horretan egotea. Nola ikusten duzu politikoki Alderdi Sozialistatik? Errespetuz. Ezinbestean, errespetuz, nik uste dut jendeari baita ere egin behar zaizkion epaiak egin behar zaizkiola egiten duenaren gatik, ez? Ni ziur naiz, Itxaso Atutxa aukeratu dutela ez emakume izateagatik, baizik eta Bizkaiako Alderdi Jeltzaleak zeukan pertsonarik egokien azalako, hori da berdintasuna. Eta, claro, beha zan egokiena eta alde hortatik ez da gizonezkorik izan, gizonezko izateagatik bere gainetik jarri dutenik, eta alde hortatik nik uste txalotzeko
aktitudea edo jarrera dala, ez? Eta nik uste dut alderdi politiko guztietan gero eta gehiago, baita alderdi popularrean ere, agian adibide bat jartzeagatik, eta agian igual eskuine eruntzea dagoen alderdi bat aipatzeagatik, nik uste dut alderdi politiko guztiek honezkero erakutsi dugula hori naturaltasunez barneratu behar dela, ez dela, eta gainera naturaltasunez esaten dudanean, esan nahi dut, ez dela justo kontrako polora ere jun behar, ez? Emakume izateagatik jarri beharra, baizik eta pertsonarik egokienak eta preparatuena jarri behar direla, ez? Eta nik uste dut hori dela alderdi jeltzaleak egin duena, eta hortik aurrera, hildo politikoak eta ikusiko ditugu. Pentsatzen dut ez dagoela aldaketa hundirik, nik uste dut pixkate kanpotik ikusten dudana, eta beti ere errespetu oso, ze iruditzen zait gainontzeko alderdi politikoek horrelako erabakiak hartzen direnean beste alderdietan errespetua besterik ez diogula zor, behar, eta ezker abertzalearen sorturen kongresuari buruz egin dugun bezala, kasu honetan alderdi jeltzalearen, Bizkaiako alderdi jeltzalearen kasuan, baita ere errespetua, eta baina bai egia da, irakurri dutanaren arabera, hildo politikoaren kontuan eta aldaketa gehiegirik ez direla somatzen, izan ere, Ortuzar jauna da momentu honetan alderdi jeltzaleko buruzagia eta bertatik dator, Bizkaiatik dator, eta seguruenik aldaketa naturala ere bada, eta ez dut nik ikusten, gero bakoitzak norberak nabardura jartzen ditu eta azentuak jarri ditzazke, eta ziur nago itxaso atutxarak ere bere azentuak, bere kezkak, eta emakumea izateak ere segurazki bere ikuspuntua jarriko duela, eta segurazki alderdatik aberasgarria izango dela. Eta hortik aparte, ikusi beharko dira. Ikusi beharko dira, eta nintzake gainera ausartuko gehiago esaten. Xabier, eta zuek nola hartu zue itxasoren izendapena, ez dakit, Andoni berak esan duna, ez da, agian gehiengoak hori esan du, izan dela eraldaketa edo, logiko bat, ez da, Bizkaian, Bizkaitar bat, Andoni Ortuzarren gertukoa izan daitekena, BBB hartzen duena, Bizkaia buru batzarra hartzen duena? Bai, ez, nik uste dut Polixene trabudua eta emakumeen abertzale batzaz gara izgeroztik garaia zela, eta baina, ez da zer ikusirik egoera hartak. Nik denizek izan dagoa, batetik errespetua iruditzen zait, hildo politikoa sendotu egiten dela, eta une honetan ezagutzen duen neurrian, Eusko Alderdi Jeltzalean emakume pisu handiko, politikari moduan pisu handiko pertsonak izaten dira, batzuk izenik ez dut emango, baina jende oso prestua, jantzia. Nik ezagutzen dituen eta parkatu luke, gizonezkoen kasuan, baino langileagoak eta argiagoak, beraz nik ez dut ezagutzen itxaso atutxa, baina iruditzen zait Bizkaiko Alderdi Jeltzalearen hildotik datorrela, Ortuzaren leinukoa, nik hor bizkaitarrismoa aipatu egiten da, eta ez dut uste kasua denik, baina denizek izan dakoa berretsi egingo nuke. Aldaketa baino jarraikortasuna dela, balio duen pertsona segurazko izango dela, holako kargu baterako, eta ez dakarrela haustura esanguratxorik hildo politikoan. Horretan utzeko dugu, aipamen txiki batekin, Luke, nahikoa pixka bat hitz egin dugu hortaz eta esandakoa. Orain egia da kargu hartu berri du, beraz, hemendik aurrera egitekoak egin beharko ditu eta ikusiko dira. Beste kontutxo batekin natorkizu orain hitz egin dugu kargu hartzeaz kongresu batez, baina orain eta datorren larun bat honetan Donostian egingo da gainera, udalbiltza berrosatzeko batzarra egingo da hain zuzen ere, eta beste gaur atera dute komunikabideetan, prentsabar batean, 1227 atxikimendu jaso dituela udalbiltzak. Udalbiltzaren talde sustatzaileko kideek azaldutenez, 19 kideko zuzendaritzat proposatuko dute larun batean, eta besteak beste, erakundearen lehentasunak, lurralde garapenak, kohesio sozioekonomikoa, lurralde egituraketa eta nazioarteko harremanak sustatzea izatea proposatuko dute. Hildoak ardatzakoiek izango dira, eta Donostian ikusiko dugun irudi hori, ez da? Pixka bat suposatzen dut askori, eta hemen zaudeten batzuei ere, begira da atzera botatzeko aukera izango duzu, ez da? Agian Euskaldunan izan zen begira da
horren atzerabidea. Beraz, hasteko, Denis, zurekin hasiko naiz, udalbiltza, gainera azken aldi honetan, azken aste hauetan, egonda pixka bat hautsak ere arrotu dira, nahastu dira udalbiltza zena, gero udalbide zena, eudel ere sartu da dena pixka bat diru laguntzak eta direla eta, pixka bat hor egunerokotasunean izan dugu, baina orain esandakoa udalbiltzaren eraberritzeko edo berrabiaratzeko batzarra larunbatean nola ikusten duzu? Bueno, nik ikusten dudana da, orokorrean ezker abertzalea gobernatzen dituen udalak bultzatu den erakunde badala. Gehiago iruditzen zait ezker abertzalearen ikuspegia eta ildo politikoa jorratzeko pentsatuta dagoen erakunde badala. Egon badago Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat eudel, Euskal Autonomia Erkidegoko udalerri guztiak batzen dituena edo gehientsuenak, eta alde hortatik nik ikusten duena da guda politiko bat, halako tensionamendu politiko bat, ez nago ziur leku batzutan irakurriet PNVk gobernatutako zenbait udaletxek ere sartuko ote diren edo ez, eta ez dakit, igual agian Lukek konfirmatuko digu, baina orokorrean nik ikusten dudana da hor ezker abertzaleak nahi duela halako botere bat erakutsi, indar bat erakutsi, egia da momentu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita Nafarroan ere udaletxe mordo bat gobernatzen dituela, eta nik uste dut halako eszenifikazio politiko bat egin nahi duela Donostian asteburu honetan erakunde berri bat sortuz, egia da ez dela berria, atzetik datorrela ere, baina bere garaian ikusi gendun zer nolako izpide politikoak eta zer nolako ñabardura politikoak nabaritzen ziren. Eta, nik uste dut momentu honetan noiz hitz egiten dugun halako hipertrofia instituzionalaz eta zer nolako gehiegikeri instituzionalak eta dauzkagun, hiru lurralde, hiru parlamentu, gero Euskal Parlamentua, hiru diputazio eta Eusko Jaurlaritza, udaletxeak, eudel, beste erakunde bat eratzeak eta horri gainera garrantzia eta boterea ematea iruditzen zait 2 milioi eskas, bentsate, Euskal Autonomia Erkidegoan Nafarroa sartuko gendu, gehiago, ez? Baina 3 milioira iristen ez den Euskal hiri batek, azken batean egia eta sinisten baldin badegu Euskal hiriaren kontzeptua, hainbeste erakunde ukitzeak eta posizionamendu ideologiko eta aparte efizientzia administratiboa eta halako austeridade puntu batetik ere begiratuta, iruditzen zait ezote geran gehiagikeriak egiten ari, ez? Bakoitzak bereari heldu nahi diolako eta bakoitzak bere barkatuko jazua izena, baina txiringitoa edo mondatu nahi duelako. Nik zalantza horiek dauzkat, hortik aurrera noski bakoitza egin beharrekoak egiteko zilegitasun osoa dauka ezker abertzaleak, baino hortik aurrera esango nuke ez dela ahaztu behar bertan egongo diren zenbait alkatek, batipat anfitrioi papera egingo duena Donostiako alkateak, jakin beharko lukela Donostiako alkatea dela, Donostia oso anitza eta oso plurala dela, eta Donostiako udaletxean daukan plenoak ze iritzi daukan horren inguruan, ez? Azken batean ez dadila izan alkateak berorrek hartzen duen erabaki unilateral bat, azken batean udaletxe osoaren eta hortaz udalerriaren eta hiriaren izenean hitz egiten ari delako, ez? Eta nik uste, hiria ere pixkat ezagututa, ezote, kezkatzen hauena da, ezote dan, bere kabuz gehi erabakiak inolako konsensurik gabe hartzen ari, behintzat Donostiako udaletxean, ez? Neri horri behintzat ez zait bat ere eraikitzailea iruditzen. Itzengo dugu gero Juan Carlosen erabaki hortaz, Juan Carlos Izagirrenen erabakiaz, nik hori pixkat berak bota dizu galdera, eta nik ere horren inguruan galdetu nahi nizun, ez da? Udalbiltza berriaren edo udalbiltza berrosatze honen puntuan Eusko Alderdi Jeltzalearen jarrera izango dena eta dena, orain momentuan? Bai, dena den, utziko jazu, udalbiltza, txiringito hitza erabili duzu ez deniz, udalbiltzak ez ditu ahalmen edo eskumen ejekutiboak, eta ere legedia sortzeko. Beraz, nik uste berezean jarri behar dela.
Zure baimenarekin naroa memori pixkat. Bai, udalbiltza jaio zen Lizarra Garaziko sueten garai horretan, 1989ko irailaren 12an, Euskalduna Jauregian. Eta gero berehala haustura etorri zen, eta haustura etorri zeren eta guk erabateko kontraesan bat bezala ikusten genuen, udalbiltzak PP eta PSOEko zinegotziei gonbitea egin geure erakunde horretan parte hartzeko eta elkarlanean aritzeko, eta aldi berean erailtzen aizienean PSOE eta PPko zinegotziek horren aurrean ezerrez esan. Beraz, hortikan etorri zen haustura. Udalbiltza berez ez du nortasun juridikorik, hori beste ñabardura bat. Ze udalbiltza hitza, konzeptua, udalbide elkarlan elkarteak erregistratuta dauke. Hortikan aurrea, guk udalbiltza ideia bezala begionez ikusten dugu. Begionez ikusten dugu, zeren eta nik uste dut, herri bateratu baten aitortza suposatzen du, argazkia suposatzen du, nik uste ideia oso europearra da, baita ere, elkarlanean aritzeko. Nik uste Euskadiko lurralde guztietan parekatu daiteken erakunde bakarra, edo Euskadiko lurralde guztietan dagoen erakunde bakarra non aurkitu dezakegu leku batzuetan eta bestetan udalak dira, eta elkarlanean aritzeko nik uste dut ez dagoela inongo oztoporik. Ez dagoela inongo oztoporik, eta nik uste dut European zehar adibide asko daude. Anaitasunezko akordioak, eta baita ere mugaz bestaldeko akordioak eta programak eta barreta. Beraz oso europearra da. Guk begionez ikusten dugu, bai esaten duguna da, nik uste dut guzti hori adostu behar dela, hitzein behar dela, eta patxadaz, eta baita ere, erabat bateragarria ikusten dugu, baita ere eudelerekin. Hori da, epe laburrean ikusten duzu, hori da, eudel da kontua, epe laburrean ikusten duzu Eusko Alderdi Jeltzalearen sarrera hori. Guk espero dugu, ez dakit, sorturekin eta barreko alderdi horiekin, baitze egitea, pixkat sakontzea, eta, nik uste, akordio batetara iristeren garan, ez? Zergatik, nik uste dut, oinarrizko ideia guk defendatzen dugu, eta oso positiboa iruditzen zaigu. Agian akordio orokor bat izan gabe, Eusko Alderdi Jeltzalearen akordio orokor bat izan gabe, deni sekzioen aritik, ez da? Agian udaletxe batzuetako atxikimendua izango da printzipioz lehen urratsa? Hori ikusiko dugu, baina nik uste ideia bezala, eta dituen oinarriak, 1989an ondo ikusten genuen bezala, oinarriak baita ere, oraingo honetan, momentu honetan, baita ere ondo ikusten dugu, ideia oso ona da, ideia oso europearra da, eta nik uste, elkarlanean aritzea, ez diola inorri kalte egiten. Beste erreserba politiko batzuk, tarte, zuk esan duzuna gainera, austura hori egia da, aurreko udalbiltzan, austura hori egintzan gero udalbideko austura hori egintzan, besteak beste zuk esan duzuna, testu inguru batean non zegon erakunde armatu bat, eta hori gabe, orain testu inguru politikoa ere desberdina da, ez da beste bide batean gabiltzagian ibilbide luzeagoko testu inguru batean. Eta nik uste horretaz hitzein behar dugu. Xabier, zuri galdetzen dizut, ez dakit izango zaren, ere ostirale larun batean barkatu... Ez dut uste, baina, ni oso aldekoa naiz, iruditzen da, zaite, udalbiltza, patu izan da, ez duela izate juridikorik, eta mugimendu baten organo bat, ez da gestiorako organo bat, bere xedea ez da gestionatzea, da Euskal Herrian, herrialde desberdinetan dagoen lurralde antolamendu unitate komun txikiena da, udalak. Eta haien bilketa eta Euskal Herria azken buru egunez egun egiten duguna zerbait da, ezta? Eta udalbiltzak aukera ematen du herrialde desberdinetako udalak biltzeko, hautetsiak biltzeko, eta partekatzeko egin zutenean, eta Euskalduna Jauregian, Lukek esandako urtean, 1989an oinarria
izatearen aldarrikapen bat. Hor berriz dokumentu horiek oso interesgarriak eta gerora kursalen egin zen bilera nazioarte mailan eta importantea da. Hor dago muina. Nik uste muina dagoela Euskal Herria adieraztea eta agertzen da. Aldaketa prozesua lehen esaten zen, ez da iraultza aldaketa, bueno, udalbiltza nik uste jende askorentzat, kaleko jende xea askorentzat, ilusiorako leio bat da, kanpora begiratzeko eta Euskal Herri moduan, munduan, agertu alizateko modu bat. Besterik ez dakit noraino iritsiko den, arazoak partekatzeko, konponbideren bat edo beste planteatu daiteken talka egiten duela eudelekin, momentuz ez, nik uste elkarren osagarriak izan daitezkela, baina geroari begira argi dago askatasun bidean elementu bat. Zenba jende bilduko den? Hombre, nik badakit, printzipioz badagoela, eta hor ikusi izan dugu Madrilen eztabaida bai sozialisten artean, azkenean dikotomi batera biltzen da, Espainiaren aldekoak eta askatasunaren aldekoak. Eta talka sortzen den. Askatasuna termino literalean, alegia, erabakitzeko parte, izanik erabakitzeko aukera izatearen alde. Eta bestea da Espainia. Espainia ukazio moduan ulertuta hau da. Guztiok bat gara, eta zuk erabaki nahi baldin baduzu, batasun horretan sartzen zara. Bestela ez daukazu askatasunik zure aldetik erabakitzeko, hori oso literala. Eta nik uste askatasun bide horretan oso bide zabala egon daiteken. Nik uste akordiotarako guztiontzako egon daiteken. Baita ere, Espainia defendatzen duten hoientzat. Baita ere, egon daiteken akordiota, baina hor bide hortatik nik uste topagune bat. Ne uste udalbiltza izan daiteke topagune bat modu irekian planteatu egiten baldin bada. Egia da zenbait gauza adostu egin behar direla, Euskal Herriaren kontzeptua, baina euskararen inguruan esaten baldin badugu euskararen lurraldea. Nik uste hemen baian dauden guztiok onartu egiten duguna euskararen lurraldeak hoiek direla. Bereziki, eta hortik aurrera akordio asko lortu daitezken. Nik uste abia puntu bat 1900 da hautetxien inguruan egingo dana, abia puntu interesgarria izan da. Eta hor erakutsi behar da gaitasuna bai planteatu izan da. Hemen ez dago arerio hori. Hemen lankidetzarako guztiok. Hau ikusten baldin bada, batzuen aldetik, ez da, separatismoaren, ez dakit, zergatik ezin planta daiteken, eta aldaketak nola egingo ditugu, nola gauzatuko ditugu, nola desarmatu egingo dugun estatuko entramatu gotortua eta hori, zer egingo dugu? Aukera bat eman, udalbiltza aukera bezala ikusten dut. Hombre, nik independentismoa ezen beste, baina nik ikusten duena bi ezaugarri nagusi ditula, ez? Batetik boterea, nik ikusten dudana, eta Lukek aipatu du zeinek daukan erregistratuta izena, eta alde hortatik iruditzen zait somatzen dela, hor badagoela halako pulso bat, bakarrik aipatzeagatik, nola maigaineratu dezun, ikusten dena da, 97an agertu zala, gero estizio bat egon zan, eta zeinek legorde zuen izena, eta zeinek dauka horren, ez dakit, ordezkapen edo legitimidadea edo. Eta bestetik batipat identidadearen kontua. Ez nago ni horren kontra, baina identidadea, seguraski, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan nola sentitzen dan, ez dakit nik ondo ulertzen dan ezker abertzaletik. Iruditzen zait, kontutan hartzen baldin bada Araba edo Nafarroak zer nolako identidade edo nortasun edo pertenentzia sentimendu zer nolako erakusten duten hauteskundeetan, eta pentsatzea Espainia edo askatasuna bi termino antonimo edo bi termino, talka egiten duten bi termino direla, nik uste oso ikuspuntu politiko berezia dela hori, legitimidade osoarekin pentsatuta, baina ni Euskaldunan naizen neurrian, nik ez dut hori babesten, ez dut hori ulertzen, ez zait iruditzen hori horrela planteatzerik dagoenik, orain, niri, ez dakit, kezkagarriena edo iruditzen zait udalerriak erabiltzea horrelako jarreretarako edo horrelako egitasmo politikoetarako. Zenik, ez dakiten Lukek edo, nik bentsat badaukat esperientzi bat udaletxe mailan, kudeaketan eta baita oposizioan ere, eta nire esperientziak dioena da, azken batean elkarlanak eta oso kontu europearra dela erabat ados Luke zurekin, baina egia da, gero eta gehiago,
hirurogeita hamarreko eta laurogeiko hamarkadan oso modan jarri izan bezala hermanamenduak eta elkartasuneko kontu horiek, momentu honetan ez dago hiririk, ez dago herririk horrelako erlazio berririk jorratzen dituenik. Zergatik demode gelditu zirelako. Ez dutelako erantzuten konkretuki momentu batean udaletxe batek, udalerri batek daukan kezkak konpontzeko bide lagun euki nahi duen herri batekin erlazioak eukitzera. Azken batean, laurogeiko hamarkadan batez ere egin ziren hermanamendu asko. Baina ziren, ala moduz eginak, ez? Gero, evoluzioarekin ikusten da udaletxe batek eukititzazkela bere, adibidez, mobilidade kontuetan, mugikortasun kontuetan, edo energia kontuetan, edo etxe bizitza publikoa jorratzeko momentuan, ez dakize udalerrirekin askoz ere puntu amankomun gehiago, berarekin hermanatuta dagoen beste edozein udalerri baino. Eta alde hortatik, modan dagoena momentu honetan, eta gainera eraginkorrena dena momentu honetan ikuspuntu pragmatiko batetik begiratuta eta emaitzen ikuspuntu batetik begiratuta eta praktika hoberenak konpartitze aldera dagoena da ildo konkretuetan lortzea bide lagunak Europan programa batekin, indarrean egon daiteken programa batekin hartu eta Marseillarekin gauza batekin, jakin Marsella 2000 eta aurten Europako kultur hiriburua dalako, eta politika kultur eta gaina oso hiri mestizoa dalako, immigrazio asko daukalako, eta ez dakit Bilbok hartu dezake Marsella eredutzat, ez dakize. Orduan, agian ikusten dezula eredua, udalbiltzako eredua, agian demode egon daiteke? Bueno, nik uste duena da, dala identitario, bai kontu nortasunaren kontuak piso handia duela, nik ez dut esaten adibidez euskararen inguruan kolaboratzeko, ezinbestekoak ez direnik kolaborazio lerro batzuk, eta erakunde bat agian izan daiteke, baina ez aldaukago euskaltzaindia, ez aldako eudel, ez aldako, nik hori bakarri planteatzen dut, zilegitasun osoz egin daiteke hori, baina nik praktikotasunaren baitare eztabaida maigaineratu nahiko nuke, eta jakin nun daude momentu honetan hirien eta udalerrien erronkarik nagusienak eta nola konpartitzen diren esperientziak Europa mailan. Eta askoz ere aberasgarriagoak izan daitezkela, momentu honetan hizkuntza minorizatuen esperientzi bat konpartitu nahi baldin bada, ez bakarrik gure inguruko udalerriekin konpartitzea baizik eta beste hizkuntza minorizatu batzuk Europan mordo bat ere badagoelako horrelakoak, dauzkaten hiriekin ere esperientziak konpartitzea. Askotan hori osasungarria izan daitekelako eta urrutiago dauden esperientzia horiek gure ganatzea ere, baduelako. Deniz, orain gauzatxo bat, saioa amaitzer gaude, gaia geratu dira kanpoan, beraz, utziko dizuet bakoitzari, zue bioi, bakoitzari esaldi bat botatzen, azken gai honen inguruan, udalbiltzaren inguruan, badira gaiak betiko moduan kanpoan geratzen direnak, eta pena handi ematen didatenak, baina datorren aste azkenean izango gara, beraz amaitzeko luke udalbiltza, ikuste zaitut baikor udalbiltzaren bidetik. Bai, nik benetan sinisten dudalako, eta udalbiltzaren oinarrietan gainea. Nik Denisi komentatu, askatasun osoz sartu daiteke, atxikimendu egin daiteke udalbiltzari, ez zaio inori derrigortzen. Ez dut nik hori zalantzak jarri, horregaitik, baina, nik uste azken urte hauetan, naiz eta isilean, udalbiltza, udalbide, deritzaion horriri, nahiko lan egin duela. 3, anaitasunezko akordioak. Noski, Bizkaiko Durango, Mexikoko Durangorekin, zozer igual folklorikoa izan daiteke, simbolikoagoa. Ez arituko dira, ura kudeatzeko, fisikoki, aldenduta daudelako. Baina hemen, nik uste ezaugarri asko ditugula amankomunean. Euskal Herriko lurralde desberdinetako hiritarrek. Eta zentzu horretan, guzti hori bultzatzea, nik uste oso europearra da, hitz batean esan da. Eta amankomunean interesak ditugu, eta herritarren arteko loturak, komunikazioak eta harremanak, erosketak direla, eta zergaitik ez, noski, euskararen inguruan, por supuesto, eta gero bestetik, herri baten, ez dakit, aitortza, edo herri baten parte,
gaudela edo gehala pixkat aitortzeko eta zentzu horretan era irekian inori ezer inposatu gabe lanean aritzeko. Esan duguna, ez da, lurralde garapena, kohesio sozioekonomikoa, lurralde egituraketa eta nazioarteko harremanak. Esan bezala leno ez daukara eta euskera, eta hor sartzen direnak, esan bezala leno udalbiltzak dituen mugekin. Amaitzeko, Xabier, zuri ere esaldi bi utziko dizkitzut. Ez, udalbiltza itxaropenari leio bat dela. Eta amankomunian daukaguna saiakera bat egin daiteke. Nik uste aldez aurretik pragmatikoa izanik ez da, baina ez da gestio organoa da, amankomunian daukagun zerbait da, eta esaldi bakar batera hori itxaropenari leio bat ireki eta prozesu bat, parte hartzearen ikuspegitik ere prozesu bat izan daiteke, oso interesgarria izan daiteke Korteseko, Nafarroko udaleko herritarrei edo gango hautetxi entzutea eta Mauleko eta Donostiako batera komunian daukau zerbait, nik uste izatez parte hartzearen aldetik beste modu bat, demokrazia horizontalagoa da eta ekarpena. Beraz, oso interesgarria da, ikuspegi abertzaletik dudarik ez daukat, baina parte hartze eta demokraziaren ikuspegitik ere, hau da, horizontalagoa da. Eta merezi duela. Hortxo, utziko dugu izan ere esan duguna, ez da, ia gai guztiekin esan duguna. Orain jaioko da larun batean edo lehenengo pauso egingo du, baina ibilbide luzekoa izango omen da, esaten dutenez, beraiek, ez da sortzaileek bertan esan dutenez. Bueno, honekin amaituko dugu gaurko esan dizuet, gaiak geratu zaizkigu mai gainean berriz ere. Baina hitz egingo dugu datorren asteazkenean, eta noski, Denis Itxaso, Luke Uribe-Etxeberria, eta Xabier Isasi, mila eskerren egoteagatik, eta berriz ere, gonbitea luzatu duzu zuen etxea delako honako hau, mila esker. Mila esker zuei. Eta zuei ere, esan berdina astero geratzen dira gaiak, baina datorren asterako pilatzen ditugu aurrekoak, eta etorriko direnak. Beraz, datorren asteazkenera arte.